Hey, para uno que venga de vuelta en Minecraft SAO, Minecraft SAO, Minecraft Hardcore gehiagorekin, hemen utzi genuen, epa, eta egingo duguna izango da, hemen egon naiz begira noiz agertzen diren blazak, joder, slimeak ilargi betarekin agertzen dira hemendik. Orduan itxarongo dugu ilargi bete izatera. Eta horretarako egingo duguna, base txikitxo bat prestatuko dugu hemen, etxe simpletxo bat. Bale? Holan, harineketan. Jauzera polita eta zentzu gabekoa. Bada espada, nire seguritateagatik. Epa. Hau, eta hau, egingo dugu hortze. Bueno, egingo duguna izango da hemen base txikitxo bat egitea, justo behar ditugun bi hiru egunak aurrera eramateko. Bale, hemen aguantatzeko, bi hiru egun izango dira edo, ez dakit ezaktuki, ez dut goratzen zein izan zen ikusi genuen azkenengo gaua. Orduan ezin dute konfirmatu bi edo hiru egun izango diren, bale? Joei, eguna agortzen ari zaigula, konfirmatu dezaket. Bale, egurra pizkatxo bat. Hemen ez naiz larrituko semibloke movidagatik, bale? Zeren eta, bueno, hori, bi egunetarako etxetxo bat da, antortxa desentea jarri eta listo. Bale, hau lan. Eta egingo dugun izango da, nik eta hain crafteo maila bat egin. Beste... Epa, hau egiteko. Eta hain hau dugularik. Hau bizkatzat gehiago lautuko dugu. Ena txerria daude ingurune honetan, hori hona da. Notorreko zegu, epa. Pasatu eten naizela. Vale, ja, gaua jausten hasi da. Pizkanaka, orduan egingo duguna izango da. Printzipioz hau, argiztatu. Aldugun hoberen. Zagartxo bat. Ze ondo. Bale, egingo ditugu makiltxo batzuk gehiago. Epa. Eta honekin ikatza. Osa, ikatza antortza gehiago. Beste zagartxo bat, ze ondo. Horan urrezko zagarrak egin ahal izango ditugu etxera bueltatzerakoan. Utxienez urra esazeltako leko zaigu saio honetan edo saio hauetan edo Minecrafteko denboraldi honetan. Zeo zer, ezer baino be, bada. Utxienez. Jop, bat, orain ningo guna izango da hau pizkat bete. Hemen. Bale. Hau beteko dugu pizkatxo bat, hemen espazio txikitxo bat irabazteko. Eta holan. Hemen dik egingo dugu etxea, ez? Pentsa urdunago jongo garera. Biratuko duzu ilargi dekogun, ilargi ateratzen azten danean. Eta gero, zuen ostean, slimeak bilatu, slime bolak lortu, eta hain slime bolak lortuta, etxera itzuli, zuzko resistentzia pozioak egin, kaizo txorritxo, zuzko resistentziako pozioak egin ostean infernura joan berriz, eta Blaze meategia egingo dugu, gero. Hori da ideia guztia, dekodan buruan dekodan ideia. Gainera Blaze fabrika edo zuzeneko batetan egitea gustatuko litzaidake. Egia esan da. Eskat ezberdin egiteagatik edo, ez? Norabaitean
beti bideoak egiten, ba, zuzenak badako bere punto polita, ez? Noizean behin aldatzen joatea, sistema edo, ez? Ez daki, gainera Blaze Fabrika denboratxoa ematen du eta saio batetan egiteko motxe egia ez. Ez da zombiena ezala igual, ba hori, 40 minututan edo egin daitekeena, baina, bueno, denbora gehiago hartu behar dugu egiteko, hori fijo. Bai, horra, hemen. Hola, txikitxo, ez gara bez hemen kriston, ez dugu hemen kriston etxea egingo, hortxe. Gure superetxea beste alde batetan deko gula. Jop, hortxe, ongi. Bueno, gogoratu da torren asteburuan, getxoko manga saloia deko gula, eta handik ibiliko naizela. Hori ezaztu inondik inora. Eta gainera gota zazpi eta sortzi ez badute txarto gogoratzen, ez dut apuntatu, baina hortik daukat apuntatuta. Fana Siriusa dekogu. Euskalduna jauregian, hemen Bilbon. Epa, jasi naizela. Beraz, animatzen zaituztet batea ere etortzera. Gamen erosi aldira jada sarrerak. Egunekoak 12 euro direra, 12-15 euro hartartekoa, ez baina iltzartu. Eta asteburu osorako, nik hartuko dudana, 25 euro dira. Orduan, ba, bueno, animatu, etorri eta nik usiko gara. Benetan. Pasan urtean joan nintzen, gustora, egia esan da. Bueno, gutxi gara bera, pare bat egunetan, alanda ere ikus daiteke gutxi gara bera dana, ez? Baina ondo tala zaitasunez ikusteko, gero, badibidez, zera. Nola esan, ez ateratzen. Indien jokoen, babeskat, analizi txikitxo bat edo indaiteke, da remarkatzeko, ba, igual, pare bat alditan frogatu behar duzu, ez? Igual hori, ez du oso ondo kontrolatu pasan urtean, joanten nintzen lehenengo urtea zan, eta peskat aratonatik di nintzen, kontrolatu gabe, en fin, ez dut gutxenez urten, peskat hobeto organizatzen eure burua. Crafteo maia gendut egia da. Justo egiteko ate pare bat. Ate pare bat, osea, ate bat, hiru ematen dute, baina kofre bat egingo dugu eta utziko dugu kakalana. Au. Ez, kasi ez. Ilargia, badako gortik ikusgarri, ba, zegoen txertan dabil eguzkia joaten. Ui, zombisa. Vale. Este espata dekogu hortxe, Ba, burdin gabe gaude. Epa, zutu maz. Garba da, arri pizkat hartu beharko nuke, Kaixo, zombi. Jop. Agur. Asenari, ostia! Urrea, hori urrea da oraintxe bertan, asenario bat eman digu. Ze sorte. Ze sortea. Ja kristoneko izango letxatak berdun gaua izatea, eta, joder, men ardia, madre mia. A ver, Ez dut horrendik ikusten ilargia eta. Hola, artixak. Anarkeru bat. Kriston hori zaparra da, eskelik asko, baina ilargia ez dut ikusten oraindik.
Creeper bat. Horako hori zaparra egiten ari duen. Ia hemendik atera aldugun aldi pizkatxo bat. Nik hau pizkat espazio guztia aprobetxatuz. Holan egiten nuen antxinan, egiten dituenean nire etxeak pizkat ondo egiten dituen eta nire etxe barruan egiten duen metegirako sarrera. Ja gaur egun ez dut lan egiten, inondik inora. Baina, no, sistema gutxi gara bera, sistema berbera eramaten dut. Vale. Hau bada espadako izateko. Vale. Ui, Creeper jauna hor dabil. Agur, Creeper jauna. Eta ilargia zaigu ageri, benetan. Edo buelta bat ematen dut behiratzeko ea spawnatu egiten duten. Ostia, kauen. Agur. Agur. Opa. Jan egingo dugu, bada espada. Eta espada hau txoko zorian dabil. Ba, puta bat ilargia zigustea, Jo, baina hori zaparra da desentea dabil. Hostia! Beste bat, ui. Venga, listo. Oh, slimeak. Bilatzen genuena. Ai. Egon. Espata bukatu zaidala. Ai. Eman slime bolatxoak, Bai, mesedez, emon. Pentsatu slime ball bakoitzetik, Ba, listo, itzuli algara orain, etxera. Bai, pentsa slime ball bakoitzetik egingo dugula 3 zuzko puzioak, osea. Ba, behar bada, hau, bihar publikatzen badut. Igual arun bat honetan egiten dugu zuzenekoa, Beratuko dut etxeko koordenatuak. Vale. 273, 63, minus 2 14. Ez bana biltzartu, vale. F3 eta... Hostia. 980. Bilatu behar dugu X... 273, oza... 1000 bloke baino gehiago ibili behar gara. Hostia. 1000 bloke aruntz. Printzipioz eta... bestean... minus... 214, osea... ibili dugu 1000 bloke benetan. Hostia, chaval. 1000 bloke. Hor, gora do. Bueno, a ver, itxoin. Hostia, arkeru hori. Bai, horatzen dut hau. Ingenuela, hauen gainetik. Arazoak ez izateko. Lava. Vale. A ver, itxoin jende ingo dugu. Mengoian. Egin behar dugu aruntz, osea... Bioma guzti hau zeharkatu behar dugu, printzipioz.
Mamma mia. Ba, benetan, suerte itxela izan da, slaimena, Ez nuen, hain errez, lortzea slaim bolak. Osea, ez nuen espero saio honetan lortzea egia esan da. Gainera hortik baditugu materialak prest. Behar izango ditugu materialak gutxo gora bera, gehienak edo ia guztiak hor ditugu jada prest. A ber, orain etxera eltzea da gure helburua. Vale. Hola, hemendik. Erdoazte bela, vale. Hori da garrantzitsuena biak, bera joatea. Que 1000 bloke, hostia, ibili dugu, ez pentsa. 1000 bloke. Goiz esaten dela 1000 bloke ibili dugula. Lortzeko slain bolak, osea... Jop. Guazen, aruntz. 1000 bloke baino gehiago. Hau da, behien, zera, behiak zuen tokitxoan. Bai, pizkat aurrerago, egin behar dugu, eta ja... Honekin... Zuzko resistentzia posioak egin, eta blazak akaltzeko eta blazen spawna desaktibatzeko eta blazen... Zera, blazen dana egiteko asko zere... Epa, gitzen doa. Horan, diagonalean, hor bai. Zazpireun. Eta egun aia, hasi da ateratzen. Hor esterkeru bat. Ai! Minus 600, horre heldu behar da, eizean heldu behar da 2 eta mirura, eta zeta minus 214 era. Osea, horrendik geratzen zaigu ibilbidetxo bat, ez pentsa. Uste, osarkatu behar dugula. Agur. Bai. Ja, asko zer urbiago gaude. Ongi. Dituko hori... Ba, suerte itxela izan da, Saionetako izan da suerte itxela. Bai, itxelakoa. Gainera, ez badut sartu gogoratzen, hiru diamante sordizkiote Minecrafteri eltzerakoan etxera... Zura! Bota behar ditudanak, 3 diamante, txabal. Hor, egin nion, Minecrafteri egin nion promesa edo. Baten du gustatu egin zitzaiola, gozalduko dugu. Zan nahi goze zildeta. Vale, a ver. Irundama bost. Bosteiro eta maika. Vale, oraindik pizkatza deko gibiltzeko, jode. 1000 bloki bili genuen, txabal. Osea... Kolizatxo bat eman genuen, ez pentsa? Oito, astotxoak. Astotxoak. Bai. Jup. Gero hemendik, hemen joango gara, adibidez. Jup. Iapai. Zuanat zerkatu genuen, bai? Ez dut gogoratzen egia esan da. Zurazki beste itzulera bide bat egiten ari gaude, epa. Minus bezlaunda malo, vale, orain nik gehiago. Vale, ongi. Desertu bat etxondoan genukala, bai gogoratzen dudala. Baina sabanarena...
Baliteke ez nago oso ziur. Bai, osea, desortua goratzen dut nahiko onditxo azala hori, bai. Zurazki hau izango da gure txondan zegoen desertua, ez pentsa. Ez nago oso ziur, baina baliteke. Bai, venga, egunez gainera alduko gara la primeran. Hoi, ja, urbil gaudeia da. Jo, ze ondo. Ze ondo. Bale, jande egingo dugu, berriz ere. Bale. Azkenean etxetxo bat egin dugu, ezertrako bez. Baina, bueno. Bale. Iop. Apai. Venga, ja gutxi falta zeigula. Bi iruro eta amairu. Eta este menos berronda amalau. Batzen dut desertu batetan topatu genuela zombien, apuntatuko dut ditu dalako ordenadatuak, topatu genuen zombien spawna ere egiteko han zera beste trampa bat zombiekin. Eta gero beratu behar dut nola konektatu aldiren nederreko portalak. Ez badakizue konektatu aldiraien artean, dago sistematu kalkulo batzuk eginez, zuk kokatzen duzu, egiten dituzu kalkulo batzuk eta toki bat ematen dizu ez, punto bat, eta hor kokatzen duzu portala eta automatikoki aktibatzerakoan joko ez badu kraseatzen noski zera konektatu egiten da. Zuerleun da malau, bale, ja pasatu gara, eraz, pizkat onago da. Minus bezleun da malau, bezleun da iruro eta amairu. A ber. Osa, hau sarkatuta teorian, gutxi gora bera. Bai, ezta. Hau ezagun egiten zait, pizkatxo bat. Bai, hor ikusten dugu landaremuak. Ai, lastana maitea, nago hemen itxuli naiz etxera. Maitia. Ardi maitiak, behitu gure nederreko portala. Ze polita, etxera itxuli gara, azkenean. Eta gainera zenarioa dekogu. Zenarioa. Arzen bat goaz, por txerto, holan begatzeko. 23 minutu, ostia, bale. Egingo dugu alde batetik. Ja, korko saioa ja bukatzeko. Pentsatu behar dut hortik espantzio bat gehiago, azene sartzeko, baina momentuz. Baina izango da hemen landatu, en plan estrangiz, epa. Katxiz. Azenariak egin alditugu urrezko azenariak be, gero horrekin eta urrearekin. Vale, fuera. Bat. Venga. Apai. Eta hau, eta orain, bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Zazpi eta zortzi. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Zazpi eta zortzi. Hau alde batetik. Bestetik, epa. En ez deko gozer, bale. Bestetik. Botillak. Botillak bar ditugu, hau. Ur botillak. Bi bakarrik ditugu. Hau beharko dugu. Hau beharko dugu. Bale, magma krimak. Bi momentuz bakarrarekin ondo. Hengo ditugu kristaltxo batzuk eta listo. Kristala egon barko litzateke, ez dakit daukadan edo ez daukadan kristala. Maten du ezetz. Zain barko du kristala, benetan. Ez daukat kristali, benetan, ezin du sinestu. Esaten du neu, kristala ez izatea. Hiru, bale.
kristala, hemen. Hiru botilla. Botilekin hori hartuko dugu. Hortze. Hau hementxe. Eta hau horra. Gero barko dugu destona egiteko iraupena luzeago izateko. Eta gero bestalde batetik, Minecrafteri esan geniona, 3 diamante. 3 diamante zutara. Bueno, zu. Nun baitera, nun berriz ez ditugun ikusiko. Ale, Minecraften izenean. Listo, maian ikusi duzu, beraz, ongi. Eta, hau izan da gaurko saioa. Nahikoarin, ez nuen pentsatzen hain lortuko genukeela magmakimak. Espero dut guztuk izan duzuela. Alan bada, hau ja lortu ditugu. Rekurtsak ditugu eta eraz ziur aski zuzenekoa larun bat goizean, ziur aski. Astean zehar ikusiko dut, baina ziur aski honen zuzenekoa larun bat goizan izango dela, bale? Lagunok, beraz, besterik gabe, hemendik utziko dugu garko saio, espero dut gustuko izan duzuela, gustuko izan baduzue, badakizu egin behar duzuen, eta besterik gabe, zagua joate zaidala, urre horatela lagunok.